Bueno, ba, elkartu gara, zeren egun hauetan, gabonetan, gobernu ezberdinek aurrekontuek aurrera ateratzen dute. Hau da, baina eske gabonetan, mezua bidaltzen digute, holan, zoriontzi izateko, pakean, eta hori. Baina aurrekontu hauetan ikusten dugula, ez dugu dago ikusten. Aldrebez, zeren diru pilo bat ematen da, bidaltzen da, atzetera, gastu militarrera eta kriston murrizketa daude. Gizartean, hezkuntzan, oinarrizko zerbitzuetan eta ezin da zoriontsu izan goze pasatzen.